Vamos! Ahora, gero tanto abukatu ere egin behar ditu, garantik. Horria, bai, eta... Eta ingairi be pelota bizitzek ustetako eskumia jokatzeko bai, hasi que... Fisiko. Vamos! Ea! Asi da partida, jaun andreok! Ongi gurutzatutako alenbiziko saki hori. Aire! Ea, ez torri bizok! Zeu, zeu, libre, libre! Buskare, Iñaki! Unaik, Goiko Bila, Pagoran sartu... Aire, libre, libre, libre! Jaso! Beste aukera bat! Ja, haze tantoa jokatu du. Txikitxu, nau, bai. Bietan ongi konfiantzaz joan pilotaren bila, biak ongi sartu inolako arazori gabe eta ba, gara, bai, bai, hori da. Horre tantu etorri da ba Xabika unai ez di ondo alkarru lertu pelotat baten, oin peloti barrixi dauela errebotera lada be, errebote motxien, Iñaki gora hartu dago agintie, eta biliderratzera bota, unaike erurin dago bisek, baina irugarren nien, konfixanta handaz eta ziztu bisien bota eta pelotie, ormabiko darra bota. Tu bera dentro zintra, eh? Bat eta gut. Korri. Ea, zer nolako pilota ateratzen. Ea, da. Goikok eta etxeto. Ea, pentsu egin zabe mongo alata. Atzera ojarka. Hor duzu, eh? Atzera ojarka. Atzera ojarka. Hori, bekerik. Bai, baina, gero berriz ere. Oso ongi. Korri niga. Venga, eh? Txikitu egin du pilota. Erremate, zehatza, abiedura hundikoa, dotorea! Bai, eta uste dut, materixal bajotxua guztua. Urte ma da laborrixek. Peloteo era jokatzen, eta peloteo oso ondo jokatzen da ben bikotie die, orduan. Hori, aprobetxauko da be, nahi erre eskumetixe izen da, eta erre bezaz jokatu ere ingotze, eta hori zingo da ben planteamentu. Barandika ongi sartu da, baina... Erra zeldu da, ba! Erra zeldu da Goikoetxea pilota horretara! Baina... Jausi egin zaio! Bana! Venga, venga! Venga, horror zabi hor, venga! Ba, Xabi, pestau, eh? Hor guaz, eh? Asko, ajustau, txaparra, nahiko goixen, bota hori jari, eh? Eta, inak, erre zeldu da, baina, ezin, zindau geratu, pelotia. A ver, betan dituke. Sartu izan bat du aukera garbi-garbia. Baina erori egin zaio, bana! Eta barandika ere ikusi duzu errematerako preste torri dela aukerari duenean. Atzera Goikok. Etxeto! Oi! Aire, libre dan. A los dos, eh? Ben! Sino! Oi! Oi! Corre! Gora! Zaior, ikusten zen. Hor zabitzu, venga. Joango zaiok, joango zaiok, eta bai joan ere. Bi eta bat. Urdinak aurretik, lehen da biziko aldiz. Zabe, venga. Tranquilo. Zabuzte eman atento, eh? Bai, eta bi aurre labitxek izan, eh? Euskale, eh? Zabier, zabe, rape, ondo da atera. Oazen oie? Eta pixkate partidio juna lan, horro, horro, zai, venga. Ajusta biko da, zebitxek errematerako gozo zehongo edita. Horro, horro. Hau, ikain. Hain berba. Boi! Atzera lekerikak. Torri, torri. Eta Goiko txapara alde egin dio etxetori. Venga, saka restoa, ondo porro. Iru eta bat. Lehen Nikolas torri da nina. Zestie puntatik atako ralotute karri dau. Normalien hori izto sekuliko. Zegetxik karri osuta. Zestiek eskapautxista por bat eta pixkat puntie karteko... Ekarriot eta, ez da egon guztora zestiaz, oin behar ditu eta bota da nizora. Garrantzi honetako partida bat aurre egiteko, ez da hori oso aldeko. Ez, ez, zestiaz, gure erremintxia izeda eta zestiaz konfixantza dana dukibizu ondo jokatzeko. Akurroba konfixantzi galtzen momentu zestiaz, zure errendimendu asko bajatzen da. Aie! Goiko sartu eginda, baina lurrera joan zaio errematea.
Lau eta bat, eta azkar doa lehendabiziko joko hau, Lau minutu terdi besterik ez, eta ja da bost tanto erabakia hemen duzue. Urrera joan zaio zuzenean. Bai, ez dago, bapu horrelako, eta bravo eta dau. Zuzenean. Venga, papeko kamera hartutako irudietan. Hau ere oso ongi gurutzatu du. Barandika. Gorri nigaz. Aire. Bai, ondo baztertutako pilota izan da, oso errebeska da bikaina jo du hor Etxeto. Lasailek. Bai, baztertu hor saia da, pareta kontrastak izan ondo nola aukengo da ben, eta ba, unain akatza baina bizu izan da, Nikolasek. La nuestra, Unai. Belozio. Zaski motorra zukitu du hor, tekerikak. Dana, beha, por bat den nervioso edo partiduen sartu bari moduen ikusten dira, hasiera honetan, badakixe partidu garrantzitsu dela, eta ba, igul horrek nervioso horrek pixkate erain itxetzi, Goiko kere ongi gurutzatu usakea, errebese Zumaierra. Libre, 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 libre! Begite me! Tu! Eskuma zinaki. Pasai! A los dos! Ben! Gutxet, vamos! Etxeto! Amarretik, errebesez! Aire aurrera! Hori, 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 hori! Amar terditik! Tu! Lekerika! Libre, Dana! A los dos! Gutxet! Voy! Bien! Venga, sígueme! Nikolas! Torri! Voy! Ez! Osun, behutxua karrik! Amar terditik, Barandika! Tu! Sartu, sartu, sartu! Ben! Aide! Honi, eman egin behar zaio, Bai, bai, hau, gorrizke pelota... Libre, Ana! Oi! Mucho! Erreboteko zulotik, sartu eta eraman lekerika, gordu aukera goikot! Alarki ezkutatu du azken unera arte, erremate dotorea aurretik, tantua ondo landuta. Bai, ondo landu dau, pelote ora, geixe izan di pelotu duen, unai atzeko zuen sartu dabe, hor azken nien aldamodun bota da, aukerako lekure botatzainaki, eta oso ondo errematea dago, ez? Atzena arte erakutsi barik nora botako da ben, barrure edo kanpora, eta ikusi garen ba, Xabi iztala barrureko jodi emodun hartu dela, azken nien, tak, zabaldu dago, eta perfecto. Hormabikoz, egin duen bigarrena. Galduak beste beditu, Barandikak egindako bat. Hau, palek, venga! Bea, bea, txapelun zabi, venga horre! Partida berdintzeko aukera gorri. Eritxet! Aire! Venga, libre! Esan! Oi! Venga! Hau, ba, anima! Aritxet! Ondo, lekerita! Horra, purret! Venga, vamos! Esan! Ah! Tranqui, tranqui! Venga! Euskalizino! Aire! Goiko! Buah! Libre, Ana, libre, libre! Sígueme! Aire! Aire! Venga! Venga! Barrura reizuen ezker horma jo duenean. Aire! Ongi irten zaio Barandikari. Aire, aurra, aurra! Ai, ai! Bizka bat eroritako pilota izan da, Bumpalaster sartu behar izan du, aire sartu ezin eta... Eta ezin saskian errenditu. Ados jaun Andreok, ados! Jokoz eta oroz! Bai, tesoro zu jarriako Xabiri pelotia. Hauzin da, horrekasiera baten atzera ba, salamote ban, eko haitxe bezitun da, eta azkenin hauzin da, txako leko erosuen geratu. Ea, Xabitxu, eia! Oiko etxea. Horain hasiera baino hobeto gurutzatzen ari dira biak. Etxet! Libre, vamos, venga. Libre, Ana, libre, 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 libre. Reboteko zulotik, eutxi lekerika. Libre, ai, libre todo. Giratu, mehatxu egin. Eta eskuan. Libre, libre. Venga. Aire. Venga, zabalindau. Oi. Tranquilo, venga, vamos.
Kumpagorren errebese zongi. Aire libre bestela. Mucho. Jota zaila sartu du. Tu. Buah. Aire libre. Dos. Chau. Kumpagorren berriz ere oso seguru. Libre, Nicolas libre. Nikola Sisketo erreboteko zuluan ez da sartu. Barandika Geraman Goiko. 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 Agora! Errebotea zortzira. Edetxet! Errebote ona. Aide, venga! Eta pilota zaila sartu du horrengoa Nikolasek. Itxura polita hau partida, Gion. Bai, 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 itxura politxatzen. Erra, eh? Nola sartu duen eta gero bata zabalera bidea jarri du, ohartu da oso urrun zegoela lekerika eta askorik arriskatu gabe. Vamos, eh? Bikain bukatu. Bai, eta zaizen, eh? Biota erretza, paretetik urten eta jarraixen hartu dau, baina jakintago horra hartu ezkero, ba, aukera dana gukera, eta leko oso atoko zena jona dela, eta hartu dau, behitxu dau, Xabi atzena arte utzi, eta ikusi behar dune utzu nia dauna, eta barrezkau barik. Errepikapenetan ere ikusi dugu, eh? Zaitasun haundi xamarrak zituela pilota horrek. Bai, bai, ez da, bapu, erraza izan da dira eritxuko, bortzatu izan da, Hiru egindako Zumaiarra. Luze, luze, hon. Lekerika! Sale, eh? Biatu, erbiatu! Entro! Ez abi! Aire! Bea, txapelu! Barandika, zazpitik errebesez. Venga, libre! Vamos! Voy! Aguantai! Bien! Gora! Ba, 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 gamero, ba, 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 zehaztasun pixka bat galtze maldi ma da. Pilotak adan, ezker orman gora alde egiten du. Aurrez. Bei, aia, zabitzu, venga, horrega, venga, bat, eh! Ez, Goikori gertatu zaio, bala? Venga, venga, txapelu, venga, oso ondo zabitza, venga! Etxetori Goiko txapara joan zaio, bete-betea. Bai, nahi zen daue, aukeri ukida horre agintzen jartzeko unaik, eta pixkak eitxua motza altzetearen, eta ba, bero... Uah! Altos! Derechet! Libre, to! Bien! Aire, libre, Dana, libre, libre! Bueno, etxeto orain itxura hona ematen ari da, eh? Bai, ematen arazori daukan saskiarek. Bai, ja, hartzitza, eh? Aire, aurrera! Venga! Vamos. Hor, perfecto, Lex. Nor. Aire. Nor rautxiko. Aire, txet. Ongi, atzelariak. Torri, torri, torri. Amabi terditik. Arrotu eta ongi. Lekerika. Piskanaka, piskanaka. Aire, txet. Aurkariari lepoa erakusten. Azte pilota sartu duen Nikolase. Pardon. Dotene, Barandika. Eskutatu duen azken unera arte. Eta azkenean goxo-goxo ormaniko aski dotorea. Bost eta sei. Bai, oso politxe. Eta meritxu egun aipe bai, esan daue aintzen ipini biot, eta Nikolase atzera gotatak duen, eta hortik ez horriatak duen. Nikolasek gaur aldade moduen hartu dut peloti atzeko biota zaia. Baina gero Xabi aukerakue botatza eta Xabi oso. Ai, berbetan botatza, berbetan, berbetan. Zabaldute, oso dotore. Euskore! Ongi kendua. Dime, aire! Ea, sakatu, sakatu. Etxet! Venga, aguanta, ai. Ongi etxeto. Boi, boi. Barandika, bederatzitik. Hor, Xabi, hor. Libre, chet, venga, vamos. Corri, apur bat. Urra, kontuz. Voy. Ven, ven, un poco, ven, ven. Eskuma, zurai. Voy. Eta gorputzera etorri zaio. Ez du deusale. Hor, neurri horretan, lekerika eskumaz jartzen denean, arriskua izaten da, orain honetan ikusi duzue, moztu egindu. Hor, eh? Zabalean harrapatuta zeukan Goiko, eta gero ezker orman asko heldu eta gainera etorri zaio gerri aldera, baina ez du ez. Nahiko, berez eroso eukikoan peloti izan da, baina ezker baretina.
Asko, efikau dugu eta urtien dugu. Aire! Seina berdin! Erra pilotaka da. Eterra oikoren pilotaka da. Ikuskarri. Zer nolako lineien da ben. Ikuskarria izan da, askori garrotu gabe, baina pasatu eta tegira. Dios. Venga, Iñaki, venga! Garra. Doktorea, txula. Zazpi eta sei. Eta momentuz, ikote bisek ez, partiden sartute ikusten di, borrokatzeko gogukin eta tabako txaberan joku beha atateko tentzino jaz. Aire, ben! Barondika! Erki! Zazpina! Eta aurrelariak biak errematatzeko gogoz eta beldurri gabe. Bai, ez dugu ikusi ez, bai, konserba zinio ez, bat ipe, bisek aukeriuki da benin, errematu egin dabe eta bisek ondo ez, Iñaki jokoko den bat dira, baina bestelan, bisek daz, aukeri dauken nien errematetako entzien zinio danaz. A mi, etxeto. Tengo que ir. Perdón. Bixkor doi, partidu oso bixkor. Dai? Venga, ezker hori mior. Horrein dit, amasei minutu ez. Torri. Lauro gehita ama bospilotak. Aire! Barandika! Etxet, libre. Vamos ahí. Torri. Aire. Etxeto. Bien. Euskare! Go! Bien. Ostongi horrere lapurtarra. Oi! Lekerika! Etxet, aire! Erki luzatua. Torri! Ah! Oi! Ben, alatze! Kampoan dau! Moztu berriz ere! Atzera! Ez du ezker Norman sartu! Eta goikoren Ormadikoa! Txapapera joan da! 8-7! Urdinak aurretik dira! Lehen tabiziko etenaldian! Eta Ane Muruamendiarazek norrote du ondoan! Imanol López dauka talamenean, Xavier, jada Beaskoetxearekin batera finalerako txartela poltsikoan dute. Gabon, Imanol. Gabon. Zer moduz? Oso ondo, emetxe partida ikusten, disfrutatzen eta horren beste jenderekin frontoian gustora. Eta datorren iganderako prest, finalerako prest. Ba, ez daukagu beste remediorik, ez? Gaur ere pixkat entrenatu dugu, egon gara elkarlana egiten eta, bueno, motorra martxan jartzen. Gaurko final erdioni, ze itxura hartzen diozu? Horain goz oso polita, ez? Partido oso parekatua, bibikoteak ikusten da, geho eta hobeto ari direla kantxan nabaritzen, eta nik espero dut partido oso polit bat izango dela gaur. Aurreko astean saiatu nintzen, erantzunik ez genuen jaso, ea gaurkoan. Imanol, nor nahiko zenuke finalean? Azken finean igual dit, benetan esaten dizut, Ni pentsatzen dut gaur honenak irabaziko duela kantxan, eta niku egon berdugu listo honenen kontra jokatzeko, eta lan asko egin berdugu momentu hortara ondo iristeko. Gaur ere ez dugu balortu, eskerrik asko Imanol, gurekin izatearen. Gaur urdinek irabazten baldin badute, final handian hiru gernikar izango ditugu. Gaur gorriek irabazten badute, final handian bi zumaiar izango ditu. Bai. Hala. Venga, Zabitzu, venga, eh? Zabitzu, oingoaz, venga. Barandikaren sakea, 8-7, 18 minutu terdi, 103 pilotaka da orain arte. Enda biziko pasa. Venga, Zabitzu. Bigarrena, Luze, Barandika. Ez, bigarrena. Venga. Bigarrena, Barandika. Barandika, bazen, eh? Oiko, gestu sake Luze egirik atera horrein. Buska! Erki gurutzatua. Oi! Aire! Aire! Haulame! Amairutik errebesez, etxeto. Boiz, no? Boi! Barandika. Etxet! Tu, no puedo! Hor! Ondo jarri zebizentatzen, ahi ez da. Beran duel du da pilota horretara. Venga. Etxeto,
Venga, estamos aquí. Oso berandu. Bai, Isaki ora zundo, venga, eh. Ez zara nigulina kizartuko bala, da... Zan, itzainak egin ezin da bela, ezin da bela, da... Prua berandu junta, da horria... Venga, zapelun bat, venga, horriako. Bi tantoz aurretik urdinak. Aire, aire! Gat ondo, gora! Aire, txez, venga, vamos! Venga, ahora, eh? Libre, Dana! A los dos! Danoi egintzen, ibini da, eh? Errebezaz bebai. Guztotez, ez da barri barri xe daukela, guztora daukela, eta igarritxako, ziztu bizitzen urtetza da, errebezaz pelotiak, eta egintzen da bile, errebezaz, Nikolas. Erritxen, libre, vamos! Aire, ben, ben arantopo! Eta fuera! Eta muñez orain, lekerika. Eta hemen ere ez dut elkar behar bezala ulertu hori, ezaltzen atzelariaren pilota. Bai, bai, ote korri dut, gira gondo, da boi, utzu hondik amendipo bai, baina ez dakit, inakik, ze pentsatu da ben edo estutzen entzun edo, edo bera sartzeko esatzala edo, baina azkeneko momentune motzadetak, o uste dut zabaldin da labe bai, kasu honetan, eskerparetien, eurek ez ezte dana baino, geixe zabaldu dala, eta azkenin inakik baldabe modun. Baliteke, baliteke. Hor, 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 aurra, oprat. Eta errepikapenean ere ikusi dugu azken unera arte ez duela sartzeko asmorik. Baina, sartu beharra ikusi dugu. Jo, pilotan da ikuskarria benetan. Ikuskarria. Haze txitsaka. Amaika eta zazpi aurretik dira Gernikarrak. Beira, beira. Eta, eh? Zer nolako gatza eman dion, eh? Horta ditzela, eh? Izban, kaina ez dago goitzen jo, eta ez man betzetan, eh? Nikolasek pasabitzen dik, baina frontize jo dago momentuen, ziztu bezitzen urten dago. Hor geldi, hor geldi! Aire! Zaka danagaz! Aire, txet! Venga, un poco palante! Etxeto! Aire! Aire, txet! Pues si no! Dentro, dentro! Osta, osta! Liberatu du. Zei, zei! Eskenien behar. Agadu pasta. Zalo! Eta hori erreboteatzerik ez du izan Nikolasek eta joan zaizkie. Joan zaizkie aurkariak, bost tantoren aldea, ondia da iruren faltan. Eta... Gainera... Lau eta bat aurretik joan dira urdinak. Gero, harrapatu eta pasa egin dituztez, sei eta lau aurretik izan ditugu. Goiko eta Etxeto, baina arrezkeroztik, zortzi eta bateko partziala lortu dute. Ongi gurutzatutako sakea. Aire, aire, gozik. Atzera, goiak libratu ditu. Eskuma. Korta! Sartu eta moztu. Atzera. Ongi Etxeto. Libre, libre. Beta atrás, beta atrás. Solo. Goiko, punpagoran. Aire, libre, aire, libre, laza. Ongi, unai. Tu. Libre, libre. Dos. Venga. Ven. Aire. Tu. Ez dute oraingoan ere, elkar behar bezala ulertu. Horrele, aire besteakik. Baka, Xavier. Aurrera. Azkarrean aritze erkiaga daukagoa, aritz Gabon. Apa, Gabon. Zei txura hartzen diozun finalen dioni. Ba, politxe bat, ontsi azkenengo tantuetan igul apurtu dalen lehenengo zeta, urdinek topau da euren pelotie guztokue. Da, bueno, bai, agorrisek oine tanto batzuk eitzen da bezen, bigarrez eta arrimu hartzeko. Itxura batean gorriak ziren favorito. Bai, bueno, hasi ya ondo indiz euren pelotia motelagaz, baina gero esan du, ba, pelota bizitxez urdinak guztu da biz. Aritz, arritzen altzaitu gaur frontoia horrela ikusteak edo oitu egin gara. Ba, guztu da, oitu, baina holan jarraitzi eta beste partidu askotan me holan egotia. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko zuei. Lazai. Aritz Erkiaga. Koikeraz. Horra, guante, eh? Eguko lehiak eta honen lehen edizioa. Korri aurrera. Boi, zino, boi! Ispasterterrak eta Jon Zabalak irabazizuten bigarren honetan, finalerdietan sartzeko aukerarik ez dute izan. Eta aurrera doaz eta orain pilota biziarekin guztiz nagusitzen ari dira gainera. Amalau eta zazpi eta lehen da biziko jokoa
esku handute Gernikarrek. Bai, hori euren pelotia bizitzu da nint, hortxe aldatu da ez. Pixe jarri haintzen, inakirie, goikorie, jokuek entzen, eta markagailuan ikusten dago duen, nahuntxasunez, hau duen gozetien, aurre da duen. Goiko, zokoan pausatua, heldu eginda Barandika, hankarinak ditu. Ondo, etxeto. Atxin dau. Etxet, vamos! Anau, Jota zailari eutxe dio. Ekerika. Aide! Goiko. Libre, libre! Eta ezin. Eman egin dio, nola irtengo zen asmatu ezinik ibili dira bi urdinak. Atzelaria pasatu egin du eta aurrelariari labur geratu zaio. 8 eta 14 aspaldiko partez. Pantoa gorrientzat. Lejos. 8 seguidan egin duzkiete, pentsa. Bai, da hori da, ez. Gero, egon dio hortantu batzuko bai, komunikazio faltiaz indabena urdinek. Eta gero... Iru edo bai, eh? Bai, bai, ondi, horre zango zen. Venga! Bai, bai, Iñaki ine pentsete bala. Ondo, ele! Nikolas ezala, eta Iñaki ke... Nikolas eke ba, preste huela, eta... Ega, Iñaki, venga! Me ikusten da, hori da, Iñaki, ontsi ikusten dago, jokuen sartzen da benin, ba, nagusitxasun hartzen dago, eta hori txindago, baina pasau da nada, ba, Iñaki dik enditze, duren pelota bizitza zurriñak, joku, eta... Tu! Bentaja, ondixe, abantaia, ondixe hartu da. Atzera, goiak libratu ditu, Barandika zazpitik eskumaz. Goiko! Pilota zaila sartu eta perak ere zailarri osongi Barandika defentsan. Lekerika! Errezka da indartsua. Eta Goikori ematera joan denean kontroli barik. Gora joan zaio, 15:8 eta lehen jokoaren lehen erdia oso estua izan da. Eta 6 eta 7 joan dira, baina handik aurrera pilota biziarekin, erabat nagusi, Barandika eta Lekerika, aurrera atzelariarekin adean. Unai, lehenengo setonen erdiraltien arte, orekatua izan da leia, indarrak orekatuta egon dira, bigarren zatian, baina pilota biziagorekin minan diegin diezue. Bai, hori, lehenengo, ba, posei tantotan ikustu partien sartzen barik egon garela, ez dugu tope gure joke, baina, bueno, partio gure juna ala, ba, peloti bizitzu da, bai, rebezaz da, bai, eskumiaz, egoik hori ondo kentuzeu pelotie, eta ia, bigarren zetabe, estrategi joalaz, ba, balon, segitzen dugun. Eroso altzabiltza kantxan. Eroso altzabiltza kantxan. Bai, momentuz bai, baina bueno, nino lan errizagarri gingu, zon nino partio asko faltea, eta ahi abiarren zetin balan gabe egizan. Zorte hon. Bai, ezkerrik asko. Gostura, Unai Lekerika, partidarekin, emaitzarekin, baina oraindik beste joko bat irabazi beharra dago, finalean sartzeko. Bere alagaitu zue, tenalditxo honen ondoren, bigarren setarekin. Lehen da biziko jokoa, Barandika eta Lekerikaren zat izan da, erreakzionatu beharra daukate, Goikok eta Etxetok, eta begira, datu horri. Esan digute Barandikak eta Lekerikak, Goiko jokazkanpo uzten saiatuko direla, Etxetoren bila joango direla, ba, lortu dute, Goiko Etxea da, orain arte, jokoan gutxien sartu dena, pilotakadarik, gutxien joduena, 23. Bai, eta oine... Iñakik pelota barrexata dau, ondiok emotela guzteot, zen nahi dau, bera agintxen ikini, bera peloteon badaki ba, pelota barrexaz ba, alda bela geixaz hartu behokuen, eta taktika hori da biltzeko, ba, pelota barrexe, aldanik motelena. Oso motzean. Etxeto! Ja, vamos! Etxeto! Aire! Lekerika. Aire. Tirare. Goiko, eskuinez. Zuke. Goi. Ben. Erki, Unai. Solo. Pasale.
Beasabi! Bizi-bizimo zua ondo lekenetan. Barandika. Baina gero gora joan zaio, ongi sartu du. Saskian, baina gehiegi arrotu du pilotaka da hori, hemen txegu zue. Tanto, Sí, venga. Eman egin dio, arrotu egin du. Eta errebotean gora joan da. Venga, Xavier! Mea! Eta bela gustora gareatu pilotia. Venga, vamos, Iñaki. Eta behire, onda... Pause, leke! Eta moduen urtene saskitxik. Ale, txet, txet. Kostu arme. Masibus. Para los dos, Sigue, Mecheto. Si no... Tu! Corri, Koiko. Libre dana, las. Los dos. Aide! Ben! Aide! Eskuine, Zumaierra. Uah! Eman dio. Barandika. Jasotzearekin konformatu behar. Atzera. Ez du pasatu. Aukera garbia zuen ba. Oso garbia ere. Libre. Ongi Nikolas. Si no. Tu. Otra vez. Uah. Eta Xavi. Luze mozua erki, Xavi. Vamos, corri. Aire! Behien gogor! Behien gogor, eta bai eman ere! Errebotea, zikoren zat. Corri! Ben! Gero, lekerika kaldutakoa izan da, pilota garbia. Galdu du erdi-erdian, baina ala eta guztiz goikok izan du meritua errebote horretan. Aurkariari, aurrelariari pasatzeko meritua izan du. Bai. Gaina, pelota nahiko barrixaz. Behien, baina horrela guztien duzulako inderra duken horbein hainketan. Danien, bigu, Hortik postura horretan Barandikari pelotie pasetie. Eta bape berrezada, meritxu ondixe. Vamos, Iñaki, venga. Beti zen da hor makurtut eta hor oso inderrazkoago pelotari zen da. Hanketan, gerrian, ez da besoa bakarrik. Dos. Aire. Bi eta huts eta bueno, pilota motelarekin askoz gehiago sartzen da jokoan Zumaiarra eta gauzak aldatu egiten dira. Hori da bai, ba, pelota barxaz, geixa da lekerika eta... Eta goikotxe eta etxeton arteko zera, Xabi atatun dabe jokutik, eta hori nahi da bena, eta lan hain, hori izango dauren estrategisia. Tranquilo, hai. Lekerika! Momentu zei izan, unai gozo ondo dabil, eusten, atzeratzen pelotie, eta eusten, erregezaz, bera nahitxe berez ba eskumetixe izen, eta eskumie guztetako, erregezaz, oso. Pilota zailak sartzen ari da tantonetan Etxeto. Etxeto, aguanta una más. Aire! Venga, vengo. Xabi! Oio, Xabi, Etxeto. Aire! Barandika! Venga! Eutxi Etxetok. Oi! Venga, hor. Lasai. Aire, oizino! Ezker Norman erki jarritako pilota. Etxeto ezin xisteran sartu. Bat eta bi. Eta azken tanto hauetan erabili duten pilota. Venga. Epaileari eman diote. Eta beraien bizien ura eskatu. Bai, pelota horrea ze... Nahi pegal daue eskumiak isera bili eta Iñaki dikokuk endo. Ez dugu faietan, ba, Zerbat atzera bota, hainketara, bixen bitxartera, eta hori saietuko ditu. Venga. Arandika! Ongi kendua. Ai! Zurkoen! Tu! Bitok! A los dos! Ben! Tu! Tirari! Eskuin ez goiko! Eman dio! Venga! Jaso! Barandika! Goikoren aukera! Oraingoan bai! Ez? Irten egin da bai! Irudiena baina goiago irten da baina oso behartuta! Lekerika! Iru eta bat!
Bai, hori da Iñaki oso ondo itzen da. Horra horri nartzen da, nizki miaz behitzen dago, eta badaki leko asko dauen frontoi edala, orduan behitzen dago, azkena artez dago erakusten edo ebaiko daben, edo ormabiko gutako daben, edo atzera txitsagatok eta motako daben, eta ikusten da ben inen dauen utzunia, ba, aprobetxeten dago aixe utzunia eta araixe bota, eta... Hait, atzelaria gainera, mosteko egindu dio, beldurri gabe botatzeko, Venga, use. Eta behar bada horrek berak ere lekerika eraman du pixka bat aurrera. Bai, horpe entzun da benin ba, beti be aurrera ba, baina bueno, neitxe Nikolaseko hori izan Iñaki bera be behire onda, leko nien onda ikusteko dana, eta ba, azken nien atzera hau dago, eta aukera honen. Tu, torre. Ba, que oso luzea izan da baina. Zazpia zaurretik egin du botea oraindik, sake luze egirik ez du atera, Zumaiarrak. Aide! Bi pasa baditu. Barandika, atzera goiko Erki, Unai Goiko mila, ezin Oso behartu da, baina ongi moldatu da Nikolas Goiko punpa goran Barruan Xabi Oso bizi Erki Nikolas ere Nikolas Venga, bien ahí. Aurrera. Lekerika. Oso fresco, golpes. Atzelari Gernikarra. Aire, sueltazu, pasco. Ahora. Atzera Barandikak. Tantu gorra, hori esan. Bai, partida gortu egin da, bai. Torri. Barandika, atzera, etxetoren bila, eta hortxe lortu dute, joko honetako bigarren kintzea, bi eta iru. Ahi, eta urdine kondusten da, ze hori oinatza, pelote hauko, joko hori gorrisek eta atzera botati, eta baina urdine errese dominetan, eta urdine lantzen bian eurek jartzen dira dominetan, da bitxu, Xabik eukirik idamenin, pelotak aso darra bota dau, atzeko paretien, gurutzatute, oso zaia Nikolasentzako. Bera baina asko begeizau zara, eh? Asko begeizau, ez dugu faietan, ba! Bera baino asko begiz jau zara Barandikak lekerikari Eta gehiago izaten ari da bai Bai, bai, nahi oso ondo dabil, eh? Oso golpiaz eta ez batak egitumiaz errebezaz atzeratzen eta ez dutza Nikolase gehiago itxen nahitxe berez Nikolase errebez tiago izan bera baino oso ondo Horgeldi, torri Venga, kampoan da, kampoan da Eskuinez Erki Zora garria izan da Eta hor eskuinez Goiko zabalean harrapatzen duenean Sekulako arriskua dauka Atzelari Gernikarra Bai Ber guztisa somotza Balozia diaz gaina gurutzatu Bikaina Iruna Geizau zara, geizau zara, venga, eh Vamos Animo, ba! Urdinek, entxufauta ikusten. Zabier, venga! Bai. Topera dauzela zaztia, lehen aldageletan da. Momentu erakusten da bizori. Bai, horixe. Sino. Esatea erraza da, baina... Erakusten ari dira. Hirugarren pasa. Iru bebai! Tant importan izakia, eta venga. Hau ondugu, da? Baina, errebesa zatzea. Bai. Venga, vamos! Errebotra beldu baina ondo, eh? Errebotra beldu dira, venga. Bate ez beuren pelotiaz. Eta pixora ez fiel, tia. Ea, zabi hau, eh? Eta ipagarria da, bi garrikarren norteko komunikazioa, eh? Beti. Ea, txapelun. Honek, Alcaraz, Danian be Alcaraz bizizin, beti Alcaraz entzitxo da, jokatu, danak, komunikazin oso asko komuniketen di, asko aminenten di Alcar, oso bikote gogorretxin da Alcar. Haze pilota araman duen Barandika, goiko! Begiratu, pasa, eta tanto. Lau eta iru Bakoitzak bere armak erakusten ditu Hor goiko eskuinez jartzen denean Moztu ere egin dezake Atzera jo eta pasa ere beste inork baino errazago Bai, kontrol handizioko horti kontrol dan haukitzen dau Hau pasabi Oso haukitzen Akatzeik itzen dau
Acostumbrada batzien dauela atzera. Acostumbrada. Horrelaixe zabalien dauela, ba moztu. Luzetute. Acostumbrada pixka barrun dauela, ormabiku asistu biziz. Ongi kendua. Etxet, vamos. Lekerika. Venga, aguanta ahí. Libre, libre. Venga, sígueme. Leke. Oi. Bien. Venga, vamos. Ten zutatu pakon. Sandikuri. Tranqui, vamos. Gustura geratu etxeto. Pues si quieres. Libre todo. Eskuinez begiratu. Bizok. Gestu du banko. Zula, zula. Zulortu. Aurkariak. Behartzerik. Ah, saio! Eta gero goiko ezin. Ja. Eta hemen. Venga, eh? Zertaz kexatzen ari da. Ez dakit, zer arrorik euki, ez dakit, beran burua iba dabil. Lengo lezen bat daurritik, venga. Dabil, baina. Gaur bai, pastate. Eta bitxo, eh? Eta bil guztu, eta zatik usten. Eta da tu kompañero, alante, eh? Ah, bai. Zai, gurira, zai, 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 Oso ondo abiz, venga. Urutzatu intzaiolako edo, ez da. Eso soli. Baigule bateko, ez bateko aukeri bentsatu dugu, baina aurrien estalde zabaldu eta eran parien parien gostak ditutute. Venga, rebotera. Baina bai, ez da guztura bat. Boiko sartu eginda, atzera errabese ez pilotaka da indartsua. Eta tantoa gorri. Este inork ez bezalako egurra dauka hor Zumaiarrak eskuinez eta errabesez astindu egiten du eta ikoteari eusten ari da Boiko. Bai, San Nicolas ez da ikutzen, pixka partidotik kanpora mugitzen da. Ez da gustora, iagikuntza diru lau bider ba ez duk eta itxen. Gustora ez bale ban balio. Ahora. Eta ba, Iñaki nahi daue partidu hori egin, badaki momentu ontsa dala, sartatzen zata moduan, eta Gana bideratzen azteko. Ongi kendua. Etxet, venga, ahi. Etxeto. Zube? Ba, aire, aire, aire. Venga, altze boi, miru ari. Osondo. Eta, sale. Zaten, eh? Dentro. Ba, Juan. Eta, atzerako ikok. Zero. Zueño aquí. Horre, linda. Libre, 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 libre. Sígueme. Hoy. Uah. Hoy. Aire. Ez atzera, Unai Lekerika. Eskuinez. Solo. Un pagora longi, Goiko. Libre. Hola. Eche, vamos. Errebote indartsua, Barandika. Libre. Es. Beste bat. Mozgeratu zaio. Libre esan dio Barandika Gunairi, baina ezin izan du atzelariak. Eta gero errebotea oso labur geratu zaie. 6-4, gorriak aurretik dira, baina lehen jokoan ere alaxe joan dira. 6-4 aurretik eta handik aurrera ira bat nagusitu zaizkia aurkariak. Ea orain, zer gertatzen den? Zortilota zaia sartu du oso, oso zaila. Ezker paretian enkia zapoi haute. Oso arrimaute, bihuta zaila. Ego, egorri xe, pixkata mantai hartu euren jokua ze aurrera eta egin. Zetari begine badak irazin dira bela eta amantai atxu hartu, baina gorri urdinek hor jarraitzen dabe. Urrukatzen. Arzu ze! Ben! Boizino! Sale! Entro! Ego, sabi! Boizino! Gorri! Venga, lasai. Ika Imaratik. Venga, balante. Venga, aurrera. Venga, otra más. Ekerika. Boizido. Dale. Arriba. Venga. Ormabikoa. Eta sarean. Ikustekoa izan dau. Ikustekoa izan da. Aspaldian jokaldirik ikusi gabea ginen. Han bolada batean izan dira politaskoak. Venga, vamos, eh. Gero luzaroan jokaldirik ikusi gabe egon gara, bueno, moztutakoren bat. Moztutakoren bat eta, baina oraingoan begira. Zeinen ongi neurtu duen dena. Eman beharreko indarra, ezker ormano jo, zoragarria izan da, eta guzti zen gainatu du gainera barat. Dotore, dotore. Eta azken arte, ez da Joakim Xabik ezagota idaben, eta... Ben!
gerran neurtite. Etxetik atzeko Brandikak! Jaso etxeto, Xabi! Ez da sartu! Eta atrat! Leken zumez! Aire, txetek, ai! Delau! Ongi, aestarra! Izok, aire! Venga, Xabi! Tanto garantzitsua dau. Venga, txet! Torri! Sale, sale! Venga! Xabi! Zo! Bien, bien! Ja, erreboteri kaina izan. Bien, bien, bien! Eman egin dio. Mucho, mucho, ya. Tanto más, eh? Bien, venga, vamos. Eta asko behartu du gainera. Etxeto. Atxin geratu, eh? Eta... Kamero ez peleta eta mirapestarrak dituzue irudietan. Gero xeago harrapatu ahal izango dugu ondo bidean. Ez peleta jauna motoziklismo munduan eta eragin handiko gizona. Eta zesta puntako partidetan gehiagotan ere ikusi izan dugu. Eta zesta puntako afizionatua izan dugu. Gai, gai, hori da. Eta ere jokatutakoa. Oi! Libre, libre! Solo! Goiko! Moztu! Haze katza eman dion txapaineko horri. Zortzi eta bost! Goiko etxea! Azken tanto hauetan indartsuenaren legea ezartzen ari da jokoan gehiago sartzen, tanto gehiago egiten. Ane, nahi duzunean aurrera. Carmelo Espeleta, Gabón, buenas noches. Gabón, buenas noches. Desde Barcelona expresamente a ver el partido hoy aquí a Guernica. Pues claro, la lástima no es poderlo hacer más veces, pero vamos, sabíamos por... que estaban jugándose las semifinales, la semana que viene no puedo venir porque ya empiezo a tener lío del Mundial, pero hemos aprovechado para venir hoy. Carmelo, cuéntanos, ¿qué tal los ves? ¿Quién va a ganar? Buah, juegan de maravilla, no sé. A mí me gustaría que ganara Goiko porque lo conozco de otras cosas que ha venido a hacer con nosotros en el Mundial. Estuvo haciendo una cosa de la velocidad de la pelota y tal, lo conozco, pero cualquiera de los que gane juegan de maravilla. Carmelo, ¿y tú qué relación tienes con la cesta? Bueno, yo soy muy amigo de los hermanos Mirapeix. Fuimos al colegio con José María a los 8 años. Ellos fueron campeones de España muchas veces y yo empecé a jugar con ellos y ya nos hemos quedado. La verdad es que la cesta es una cosa espectacular y te sirve mucho para muchas cosas. A mí me ha servido para mucho también en las motos. Es que recasco. Carrecasco, por favor. Eta aprovechatuko dugu, aldamenean Mirapeix anaiak ditugula, Ernesto dugu gurekin. Ernesto, buenas noches. Buenas noches a todos. ¿Estás disfrutando de la noche? Como nunca, no había visto una cosa así. ¿Qué te está pareciendo el ambiente? El ambiente, 200 sobre 100, fantástico, muy logrado, muy logrado. No tiene nada que ver con nuestro clásico frontón de toda la vida, que tenía algunos defectillos y esto es una maravilla. ¿Te recuerda a los buenos tiempos? Me recuerda a los buenos tiempos mejorados, muy mejorados. Pues eskerrik asko por estar hoy con nosotros. Mil esker. A vosotros. Beno, ba, normalean, ya adinean aurrera doazenek eta lengo uda, goratzen dute, baina, bueno, beste erabateko ikuskizuna dau, baina ikuskizun ondua iruditzen zaio Ernesto Mirapeixi. Bai, ba, azken batean ikusten daue kirola, kanpoko girue, espektakulue, azken batean teknologizi pa horre itxen da, gauzak hori itxen di, esentzizion diok ez da galdu, eta a bere ustetaz, ba, zeusatzen modun, askotan ez da bazta, baina bai, ikusten daue, gautu, ba, ondu edala. Eta, ez dakit, Ibarka, aipatu dute duan, Carmelo Espeleta ez du aurkezten handirik behar, baina ez dakien arizako moto GP-ko nagusietako atela esan dutako, ez da? Hori da, hori da. Urruntzegoen hor, baina aurkariak ere lekuzkanpo zeudela begitan duzaio. Nikolas Etxetori eta erremateak txapara alde egin dio, begira hor zabalean harrapatu zuen Barandika, atze xamarrean Lekerika, eta txintxera joan zaio pilota hori. Bai, buena, ona izen bazan, tanto zan. Inderra asko gari bota da, ikusitxe ikun nien dugu, baina txapara. Baina, Javier, ondi zaurrin, eh? Aire, bai, bai!
¡Hombre! ¡Echeto! ¡Aire, bestela! Perdón. Vuelta, eskatu du. Echeto gurutzatu egin daitzaio. ¡Oye, qué! Gelditu egin da. Eta epaileek dirudienez jaramon egin diote Unairi eta tantoa. Bien, bien, hostia. Errepikarazi. Ez, usteot tanto de urdin emotala. Berak ez tabela esan vuelta. Vuelta itxeko baina. Dice volver. Hostia, qué? Pregunta a volver. Está aquí, ¿las que ni se están atiendo? Venga, vamos. Vamos, vamos. Urdinei alegia, dene gutzi diote jokatzen jarraitzeari, baina azkeneko pilota gara urdinei jotakoa izan da. Eta epaileek esango zuten, guk ez du ezer adierazi eta jarraitu egin beratzen duten. Nik horrela, ulertzen dut. Bueno, ba, ez taginik honek ez opa dion dezente eragin. Atzelari lapurtarrari, jokaldi hori ganora hundiri gabea izan da. Ibon. Bai, bai. Horre sendago ya puro campo la bola, lengo yo Cali se está anda. Está normal ahí sendago y botar la bola. Tranquilo, pásalo. Ah, será Goico. Venga, trabajamos, vamos. Libre, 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 libre. Reboteco, Zuloti. Eutxile kerika. Goico. Aire libre. Goico. Tanto honetan aldituen pilota dena garrapatu behar dituela eta alba du berak bukatu eta gero etxetori lasai lasaitu adi aurrekoa antzezak eta beste jokaldi bat oraingo hobea baina ongi lekerika doi baina heldu eginda eta gero berak behartu ongi etxeto ere atzera Xabik Nikolas Eutxi. Aire. Mira esa pelu. Bai. Mira una más. Se bat balio duen tanto. Bai, gertu da bai. Sartu beharra izan du eta gero Ormabikoa txapa peralde egin dio. Zabalera zipoan pilota hori, baina barruan izango zela begitandurik. Sartu eginda, jokaldia egindu, baina txapapera joan zaio. 9:07. Eta ordo Goico, Nikolas egana, eta lasai esan dio. Ago lasai. Horre burua, hotz behar du. Bestela okerra, tanto batena baino handiagoa izan daiteke. Bai, gauza bat egin duda, bera behitxan duakona regularra zehukiko dago, ez? Ba, egizu izan bai unaik esan dugu bueltako posturi egin dago, eta horre buru bat nazten dago da, baina momentu neuk izan que zeure azarre puntu, baina bero partidu gorra segiten dugu, eta sartu bizu partidu den, eta Iñaki hori izatza. Ber, Nikolas, hamen geratzen da, eta venga, sartu partidu. Ederki utzia! Azeinakoa egin duen! Xavier Barandikak, oso otorea. Sake errestoan egin duen hirugarren tantoa. Orotara 8 egin eta 3 galdu Barandikak, 10 egin eta 5 galdu Goikoetxeak. Zaixai, bet, partidu oso borobie behitzen, lehenko errematia horma dikue tantu eukenin epila preso hartute daukela bera joako, baina urrengo tantuen esan daude lehenkoen arregletan oie eta autorela dugu barruen. Torri, torri! Bai! Venga, hor! Boi! Boi, sino! Mucho! Boi, sino! Jo! Libre, libre, libre! Utzezak esan dio Goico, baina... Aire! Pilota saskian errenditu duen. Kumpalazte. Boi, boi! Aurrean botea egin. Zer saiatu da hor Goico, baina aire zikain, Xabi! Zelau! Iatu! Eutxi, etxeto! Aire! Ea, Xabitzu! Xabi, poitxeto! No! Eta... Ikaina pilotaka da hori, txula. Eta arrapatu dituzte! Bost... 6 eta lau, 7 eta lau ere bai. Erosiago 8 eta bost aurretik joan dira. Gorriak, baina emeki aldeak. Jan egin dizkiete eta pilotaka da. Ederra izan da. Azkenengo hori. Bai, zer danien egiz esan, gorri separa bat tanto aurretik, gortxe jundi,
Baina urdine beti ondio hor, ez da beren maile bajatu, zer erakusten ba igule, ez da usen euren maile batu, beti ondio euren maile moten urdinak, eta azkena momentu onontxe ikusten dien txufaute, eta ba, beste anto bine itxe lortu, eta barri do, karren parien daz. Ah, putzean! Oi! Venga, spitzik! Eta txez! Ah! Venga, guantai! Aire! Meien, meien gogo! Eta txez! Venga, aguanta una más. ¡Ah! ¡Aire! Arro, Etxeto. ¡Solo! ¡Ay! Goiko, ya. Yo te falla sartu du, Oso goian zen. ¡Aire! ¡Ah! Etxeto, eutxi. Defentsan diar dute orain gorriek. Barandika. ¡Solo! ¡No, no, no! ¡Venga! Eta hemen moztu luze esan dio atzelariak. ¡Venga! Eta... Zaila da hobeto egitea. Goiko Etxea pasatu egin du. Atzelariaren peski izan geratu da hemen Goiko. Baina ezin heldu Etxeto. Bai, ez da lehenengotik urten. Iñaki, eta Iñaki zarta doila Nikolasik eta gero ez da du. Ondo, Etxea ikusi da, bortxe dagoela. Nahi bane, nahi txe sartu egin pixkaten mobitzeko atzelarixe eta... Ondo botatako, Eta orain, gora alde egin dio pilota horrek. Etxetori, amaika eta bederatzi. Unai. Arrapatu eta pasa egin dituzte, gogoratu, joko. Nahi eta ez irabazi beharrekoa dutela. Goiko Etxeak eta Etxeto. Pilota. Barandika atera nahi zuen pilota. Hautsia dela. Esan dio, Goiko. Déjame ver la de ellos de antes, la primera. Eurien azatako. Eta hemen gu ematen ari garen honen aurretik beste partidutxo bat izan ba, da. Kampeone. Eta hor ikusi dugu, Tomas Urrutia, Donibane Garaziko aurrelaria irabazterik ez du izan, baina taniatik etorri berri xamarra, ne? Tomas, Gabon. Hola. ¿Qué tal estás? ¿Qué te parece el partido? Muy bien, pero hoy es muy complicado. El jayar es muy largo, que daña. Y la pelota es muy muerta, es muy así frío. Es complicado hoy, pero a ver la próxima partida, si sí, va muy bien. A ver. Tomás, tú solamente has disputado un partido en el Winter Series, después te fuiste a Dania para disputar el campeonato y por lo visto te ha ido muy, muy bien. Sí, muchas gracias. Y sí, en Dania jugué bien. Yo jugué muy bien con John, el torneo jugué con John. ¡Corre! Sí, a disputar en Dania y no es como aquí. Aquí es muy largo y en Dania es muy, la pelota es muy viva. Pero... Es que ricasco, Tomás, no te preocupes. Torionak. Muchas gracias. Tomás Urrutia. Danian. Deiak eta jokatu eta irabazita. Etorri da. Doni Bandarra. Eta hemen amabi eta bederatzi. Eta une kritikoa Goiko eta Etxetorentzat. Ibon. Eta tanto arrezkero, tanto anagurdin dure... Bat indaukorxe, baina urte ninda, bat ez da Nikolas, Igerriako, urte nindala partidutik guztiz. Eta gure, konzentrazio ez da betu bau, eta ez da urte nindau, eta urdinak aportxe gara, eta irut tantoko abantaia. Arruen dau! Goiko! Torri! Lasai! Aizitxet! Aire, aiz! Torri, torri! Eusi! Urrera! Aire! Barandika! Aire, txeto, venga! Aire! Gehatu, gora! Venga, un pasito! Libre, luzatua. Venga! Hamba biter ditik, lekerika. Goiko! Aire, libre! Mucho! Ven! Tu, boi! Libre, todos, atrás! Venga, venga! Eta bika ingainera. Bika ingainera, oso ongi. Neurtu ditu. Distantziak eta indarrak. Amarre eta amabi. Bai, ikusi daue, utzen hor dagoela, eta... Gerdan azota bierrin,
ez bota dau, bote, itxixe boterik ez itxeko eta arantikak ezin dutzeko. Eta, doon dugu dago okalitzen. Ia, laguntzen motza apur bat partidure gueltetzen eta partidure lehiatzen azteko. Azteko kuadroetan gaur urdina lehekerik nagusitzen ari da. Beste sendotasun bat, beste ahal bat ere bai. Bizitasun handiagoa eta gero datuek gezurrik ez diote. Etxetok hiru egin eta zortzi galdu, Lekerikak lau egin eta bi galdu. Aldea handia dago. Bai, hortxe, partidu baldi egiten gaur, hortxe, egiten, nahi oso nagusia bizetan atien, eta helengo zetabe, usia txikida zila neko erret, eta bigarren nien, aurreti doia. Venga! Garazdu, zen! Bizeto, sigeme! Ben! Tu! Buah! Atzera goikok! Aguantale! Buska, aire! Aire! Bardín. Ven. Uy, pega, vamos ahí. Ahí ya sabí. Venga, que pase, Borja. ¡Eh, va! ¡Escuñez! ¡Fuera! ¡Si te acusen! ¡Lasse, puto, no gobierno! Larry, zanda hori. Barandikaren eskuinkada hori. Ez da hor mugimenduak ez ditu behar bezala burutu. Eta... Azkenean, zabalera alde egin dio behira. Bai, eskapada moduen botatera junda. Apurra pelotiek egan enda isen. Baina ez dutza ondo kolpe eta zabalerako norabili hartu du. Amaika eta amabi. Beno ba. Joko hau, seta uberdintzeko aukera. Goikok eta etxetok. Venga, garantika, venga. Pasa bakar bat ez du egin oraindik Zumaierra. Bai, oskundo, oskundo atatzen dugu. Venga! Aire! Venga! Erizet! Venga, palante! Vamos! Corri! Uxu! Aire! Ondo goiko, pilota zaila sartu duena. Libre, libre, libre! Akendu! Aire! Erki! Bien tartera, zer rematea. Eta orain ere, bai, ongi joan da, baina erraz-erraza ez zuen sartzeko. Ez, nahiko bastarrei ez da, eta sartu inda, behitxu indau, barrutik barrure, ondo geratuteko lortie, meritxu, meritxu, meritxu. Inaki, erabil partidio oso ondo duzten, hor da bile baki untxu indiagola, eta... Bai, meritu ondiko lan egiten ari da. Ados, jaun Andreo, gados, amabina berdin! Bizi-bizirik oraindik, bigarren final erdi hau. Iragan astelenean lehen da bizikoan. Leasko etxea eta López nagusitu ziren Olaran eta Baskeren aurka, datorren astelenean jokatuko dute Olaranek eta Baskek. Hirugarren posturako partida gaurko galtzaileekin. Sino, aire, aire! Pardon, eh? Atzerako iko. Aire, aurrera! Sigeme! Ondo lehenka. Tu! Libre, libre! Barruen dau! Aire, erazio! Aire, agindu dio! Baina ez zuen erraz hau ere eta tanto garrantzitsua zen, amairu eta amari! Zago, bastartutza... Zerak... Naik... Alban izan Nikolas Eleko nien egonda boteko rido esartzeko Station zetan olako arriz gau bastartuteko pelotik esartza baina Kope alturi errebezaga eta lengoles, eh? Aidera eta... Venga, campeón! Enorme, vamos, eh? Aguesta? Aguesta? Iñakik sartu beharra izan du atzelariak hori egindu baitio. Bai, berraitzen hau, eh? Baten bia zai bat, eh? Venga, venga, eh? Bai, gati geroken ni Nikolas egin dugu, joe, ba, anean egu egin ize aukerako pelotik egiko nuen, gaztotzat esan. Atzera goiko, ez du pasa unai. Ben! Ere txez, vamos! Venga, onda bat! Aire, aurrera! Atzera tu, Lekerika! Aire! Tu! Buah! Aire! Venga! Zabi, pixka bat gainera, etorri zaio.
Chino. Libre, libre. Bote un día guiñera así, eta atzeratu. Adi. Voy. Voy, perdón. Lekerika eskumaz. Venga, ahí. Aire. Atzelariak, elkarri bizkarra erakutsi nahirik. Ondor, Unai. Corri. Aire. Barandika. Vamos, una más. Venga. No, se me pasa ya. Aire, libre, libre. La asa, aguanta. Emanunaik, sartu beharrekoa. Eskuinez, ez error marantz. Ondo, Xabi. Venga, una más. Tantoa mendean hartua dute urdinek. Lekerika. Baizino. Errebotea, goikorentzat, barrura. No te pasa, no te pasa. Jarrita dago Unai. Eman egin dio arroro. Eutsi etxeto, zenbat balio duen tantone. Arte gertzen da, bai, bere balizioa. Venga, una más. Venga. Pues si no. Erra. Barandika. Ah. Errebotea. Pasa gainera. Erki Nikolas. Aire. Tanto horra eta ona doa. 27 pilotaka da tantonetan. Ongi Nikolas. Libre, libre. Errebotego zulotik. Eutsi ezin. Ezin aintzegoen errebotetik gertu. Besoa libratzerik ez du izan. Ez da eukilekoik, hartu da hau eta baina saltotxua sartu dugu eta eskin gatu dut ez da eukilekoik. Alda modu nahi izan dagoa, osturien eta bota baina ez da eukilekoik eta zeskia gatu da momentuan eko lopi jozi dago. Begira, hor pilota zailak sartu ditu, Nikolasek tantonetan. Eta azkenean, begira, zer nolako errabeskada jo duen. Leke enorme, enorme! Hau ez da tantoaren bukaera hau izan da, gurutzatu eta traba pixka bat egin dion ura, eta gero tantua bukatu eta gero barkamena eskatzera joan zaio. Amairuna, Jaun Andreok! Errebotea goikorentzat. Gora egin dio! Barandikari pilota kendu egin nahi, dena ematera joan da eta kontrol pixka bat galdu du hor Zumaiarrak. Amalau eta amairu, are eta zailago, favorito entzat. Horain bitanto segidan egin behar nahita nahi ez. Nango gatzauko hain. Nahi da, izan dago izauk ezazu modun, zinakik. Entregau biherrien Barandikai pasau egin, baina, bera joko. Barandikaren azken sakea izan daiteke. Hainbat pilota zalez zutik. Ongi kendua. Aire, zino! Xabi. Goiko biladoa. Zara barri. Azte pilota sartu duen. Etxeto. Boizino. Ondo Unai. Aide. Zale. Errebotea. Dentro. Inakirentza, tatzera. Leke. Eskumaz, zaurrean bote egin arazi. Atzera, etxeto. Libre, libre, libre. Bera, onda maz. Zale. Garri. Guinez, moztu, eta erori egin zaio Xabiri. Amalauna, Jaun Andreok. Amalauna, eta zer nolako emozioa, zer nolako tentsioa, hemen ze pilota sartu duen goiko, ikuskarria izan da. Ikuskarria, benetan. Zara garrisai. Eta gero errebotean jeitsi egin du eta Barandikari jausi egin zaio. Amalauna goiko, berriz ere zutik zaleak. Ondo kendua Lekerika. Tu berri. Libre, libre, libre. Erreboteko zulotik Leke. Ben, eskale, aire. Goiko. Eman dio errebotea Xabirentzat.
El rebote Osuna, Etxeto. ¡Ay! Leke. ¡Ay, Etxeto! Erki Nikolas. ¡Aire! ¡Ez! Aire esan dio, baina reboterako utzi dute. Eta Barandik aukera. ¡Vamos! Lehen benziko jokoa urdinen zat izan da, erabat nagusitu dira, bigarren honetan berriz. ¡Vamos, Agular! ¡Venga! Partidako lehen biziko xakeetan arazoak izan dituzte gaur elkarrik entzeko, baina gero bikain diar dute, batak zein besteak. Goiko Barandik abila, Pintagoran sartu, errebese zazera, errebote luzea. Netro! Libre, libre! Dos! Ondo, lekerika. Solo! Goiko Pintagoran. Venga, Javi. Venga. Y Barandika. Vamos. No la copillo ta sartu duen. Oso zaio. Aire. Los dos. ¡Pua! ¡Voy! Ya te vas. Goiko. Ori, es en batera erraza. ¡Pua! Solo, pásalo. ¡Pua! Aire libre. Venga, vamos. ¡Pua! Escale. Lasai! Dana moten daliz. Ai, horixe. Torri! Bikain pumpa goran. Etxeko. Ai! Laureun eta berrogeita martilatako. Hortu bete eta amasei minutu. Iota! Etxeto gere, zai askoa sartu du eta zai jarri bera gainera. Errebote ingurutik, ondo lekerika. Venga, libre todo! Eta tantoa urdin gainera. Meritu ondikoa, lekerikaren lana. Bai, bai, bai. Horre, atzeko eskinatxuen egon da, baina eutzi eta eutzi azkenean ez tanko urintzako. Gira, goiko gomoztutako gura. Bai, hori de oso meritxoku da, hartu da bana Xabi. Xabi, tazte dande bat zet jape. Hau, Hori ere zaila. Ez ari, valente, Vamos, sin aquí, perdón. Venga, vamos. Bertatik, eutxi. Venga, ez tanto dintan dara, mongo, izabitana, venga. Gora, goixen gatuako Nikolasei. Venga, venga. Eta, zartzeko moko izen da, baina. Venga, saketi, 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 venga. Euskare, venga. Ongi zendu hori, etxeto. Gatu, Aire! Baina, baina sartu eta atzeratu. Nikolas. Oi, aire, aire! Errebotereko utzi dute. Tu! Kumpa goran, Zumaierra. Baizu, aire! Altze! Ando, Barandika. Aire, txet, vamos! Torri! Aire, goi! Ez! Fuera! Kampoan. Iñaki, esan dio. Kampoan eta pasatzen utzi dio, baina ozta izan da, Bai, ez da, asko haitxik izan. Azken momentu lada du berat, pasetan ez da... Bai, ez du argi ikusi, eta ez zen argi ikustekoa gainera. Batzuk izaten dira, ba, antzematen zaio, kanpora doala, baina hau, ozta-oztako izan da begira, hor. Angulua pixka bat hartu du, eta... Eutxen bia, bat egiza, venga! Hemen, Venga, venga. Angulo pixka bat hartu du eta bai, kanpoan, baina arrastoaren gainean, Bai, yes. Ongi kendua. Bana. Osetxeto. Tu. Bai, venga, libre. Venga. Bai, aurrera. Lekerika errabesez. Aire, txet. Aire. Torri. Egor. Aire. Osondo. Atzera Barandikak. Erreboteko zuletik, eutxia ez parrak. Aire! Zei, galtzen! Zega palante! Zega ora! Aire, Javi! Fisikoki azkenean, hasieran harin joan da, baina azkenean gogorra. Bai, hasieran bizko joan da, baina asko gortu da, bigarra zetetik aurra. Hor, hor, lek! Azkenean horrek apurrek emoten da biztanako. Boi! Tu! Tranquilo! Goiko! Lasai, lasai, Iñaki! Libre! Goi, goiko losan jota, atzera!
Ormabikoa, Lekerikak eta tanto! Oraindik Ormabikorik botagabe zegoen atzelari gernikarra. Eta sarean sartu du Pieta bat urdin. Azelan egiten ari diren biak ere. Endun bitxagu, eh? Partido oso nada bile, bai Xabi du bai. Eta unai partido oso nahi txenda bize izan. Perdon, eh? Vamos. Katzkitsi eta kantu gein eta... Venga, vamos! Eta unai gezkukine bere... Uno, eh? Bere gru... Talde txua izaten zan, venga, animau, animau, untxe, bigue animu danak eta. Xabi, gure jokue, venga, eh? Xabi, lehen zan guna, eh? Atzia, venga, eh? Lehen pausoa barrurantz egitera behartu du Iñaki. Eta hori xeneikoa izan da azkenean. Horor! Horri, apurra! El etzedin. Hoi! Aire! Venga, laze! Atzera dekin. Eze, sale! Juan, Juan, Juan! Libre bol! Erre botaz du ikarakarria. Baina tantoa gorri, horre protestan zian duen. Etxeto, sasutik irten zaiolakoan, errebotazu ikuskari izan duen. Zela, zela, mota, mota, gana, zen mota, ikustanko velozidari atzeratu, eta unai sartu den pelotie, meritxu askokue, horra azken azken momenten, baina, ezin izan dugu. Horre, bai, joda benin pareta, joa etxiko, oxe etxiko, bota behin dagoa da, bota meleku da, eh? Baina, bai, bai. Pina! Bai, saskiaz, ezker hor maio duenean orduan irten zaio pilota. Pasarik ez du oraindik. Iñaki, bat bera ere ez. Atzera, eskuinka da indartsua, eutxi unai, ez da heldu. Iru eta bi gorriak aurretik dira jaun andreo. Iaz, tanto batez geratu ziren txapelketatik kanpo. Barandika eta Lekerika. Eta urten finalerdietara. Ba, nola bait sartu? Osta, osta sartu. Beste bikote batzuen emaitzek lagunduta eta nola bai sartu eta lehen da biziko jokoa nagusitasunez irabazi dute. Bigarrena tanto bat ez galdu eta hirugarren honetan ba oraingoz gorrientzat abantailatxoa. 3 eta 2. Bai, bai, izan, todabiz, estabiz, eure mai, oso. Segi da, segi, paseu, Lehenengo setien oso nagusi zendit, igarren nien, nahitxe gorrisek horretik juni zen, beti jundi atzien, borrokatuz, dana emoten, aurretik pintxe lortu dabe, azkeneko momentuen huelti motze gorrisek eta zeta irabazitze, eta ba, oinga, postera, ba, askotan zuberti goten da, faktori asko goten di, egiz izan, oine, Iñaki kintxune, bai, errebotazo bat, eta oinezkuniaz, zelako zelotak azue bota eta ba, tanto bitxe lortu dago eta irutabi ba, gorri segatik. Eta Iñaki. Ale! Urte saile derra badu bizkarrean bain. Eske hain kreibli izan da dena bera. Dupu! Zela, baina ondi nioke lasaitxezun danaz botatzen da bolago itzelako errebota zuek eta eskundiak gartzera txistu bizia. Goikoren sakea! Txalo artean! Ondo gurutzatu hau ere. Venga, txet! Ben! Hoi! Korri! Unpa goran ondo unai eta pasa eta asko behartu iruna pikaine oso fresko Lekerika oso oso gaur ikusiot hasieratik hasieratik egonda zestibe gustara esaten zestibe barri samarra egon dago horrepe beste kutu bat emoltza ja oso barri dagoen zestiek inderrazko egitzen dago eta gustora baukezu eta eran baukezu Telesko diferentzisi igertzen da, eta izan unai gaur toke haundixia zegoen da. Oso boteretu. Nadi, Jose! Pasen biako, eh?
Barandika. Aspaldian ez diote elkarri saka errestoan aukerarik eman. Eta armaietan olatuak egiten ari dira. Gozatzen, entia. Atzera lekerika. Erreboterako utzi behar, eraman. Iñaki, atzera Barandika, errebote luzea doakio. Zumaierrari. Pumpa laster, osondo unai. Goiko. Libre. Eman dio, eman dio. Ika Unai. Goiko. Libre. Berriz ere eman dio errebotego zulotik. Sufritzen Gernikarra. Oso ongi moldatu da. Etxeto. Goizina. Horengo erreboterako Barandika. Ez du pasa ez. Aire. Este rebote bat. Mosamar geratu zaio. Goiko bila. Ezin. Eta tanto urdin. Barandikaren meritua ere haundia errebote honetan. Asko segaina motxkatuako. Ezatza irepetan unaire aire zatitzen zen motxkatzeko mogu da unak errebote galagatza. Da horrepe hainketan makurtute errebote dugu. Eta zelako bikainik inida ben. Bote, ondixe, inaraziz. Sufritu beharra izan duga, tanto honetan lekerikak, hor errebote inguru horretan. Baina, denak eraman ditu eta azkenean Barandikaren errebote hori erantzunik gabe geratu da. Lau eta iru! Ordu eta hogeita sei minutu, bosteun eta iru pilotaka da. Barandikaren azken sakea izango da, baldin eta luzegia ateratzen ezpadu. Azken sakea izan du bai. Ondo etxeto. Ondo unai ere. Pumpa laster pilota zaila sartu, atzeratu. Barandika. Errebote bikaina haue. Etxeto. Aire. Goiko pumpa goran. Oñetara. Ondo unai. Erra doa tanto hau ere. Xabi. Errebotazoa. Eraman etxeto. Xabi. Eskumaz. Atzera. Jaso etxeto. Bat gehiago eskatzen dio Iñakik. Goiko. Libre. Zabaleran zetorri eta Jaso. Goiko pumpagoran. Barruan zora garri. Eldu egin daunai. Errebotea Iñakiren zat. Jaso. Barandika. Txokoan utzia. Hortxe bukatu da partida. Boste eta iru irabazi dute. Hirugarren joko erabakigarria kitarakoa.